gozatu emakume lortutako banderarekin, garaipen handiarekin. Egun hona pasa? Hori da, bai, gaur 3 taldeakin ospatuko dugu eta gure zale guztiekin San Juanen arratsaldean. Eskerrik asko, Xavier. Ondo segi. Eta hor dira hori jotarrak. Hori jotarrak orain festa giroan ditugu, eta festa hau Ibon Gaztañazpi benetan oso luzea izango da. Nahikoa malko isuriko da. Gaur Orioko herrin, nahiko malko. Begira Jo Salsamendi urte berezia, aurten, aita hiltzaio, aita hilda, Antonio Salsamendi, arrontzale porrokatua, Oriora etorri, badakigu zer apustu egin zuen Jo Salsamendi, eta begira nola atera zaion. Eta lehen ez dut bukatu, iaz Oriok, 30 martzituen, eta urte berean, 32. Bai, bat bulegotan. Eta bestea... Bat bulegotan berreskuratu. Hori da, berreskuratu. Begira, Lizarran ere, eta Elortza eta Unai Etxeberria, Indo Mujika, alda behin beste urte, hortxe, banderaren bila, eta azkenean, sariak, lanak barkatu izan duela, saria. Eta apustua ondo atera zaio Salsamendiri, astean zehar ausart jokatu behartzela eta lortu du. Begira, Jon Salsamendik ostegunean herriari gutun bat idatzi zin. Herriari gutun bat esan ez, Oriok inoiz ez du bandera bat lortu, bigarren egunean egoera iraulita. Idatzi, 5 zeren lon ez da gizema joan zirenan, benetan zera unkigarria izan zen, sinistu egin du Salsamendik eta bereko herriak eta ona saria. Oriotarrak hortxe dira, agintarien ontzian, eta protagonistak gehiago kaialdean. Artxera gaztea, Manol Garmendia hor, begira Alexander Esteban ere. Horrentzat ere, urte osoa, lehenko demoraldian, alako minak eta alako demoraldian. Portugaleten, hause da. Lizarran, begira, Lizarran bera ere. Eta goazen une batez txamponaren beste aurpegiarekin, aurrera, Xabi Andueza labur Bermeotarrekin. Hementxe dira Bermeotarrak, aurpegi tristeak ikusten ditut Beñat Izagirre, beti San Juanen arraunean aurten Bermeon Urdaibain, bandera gertu, ezin? Bai, ezin ez, azkenean, hortxe egon geha, hortxe gertu, gure aldekoa zen bentaja, eta azkenean, esaten nun bezala ez. Ametxean gertu baina urruti zeon, da azkenean alde indegu ez. Konta iguzu nola izan da momentu hori, lau segunduko aldea hori aurretik, baina horietarre puskatu egin dutenean. Ez, gu ondo gento zen hemen poparian, eta ez dakitze hoxe, inditu hasia gina dakiten, bata bezen azutikan, eta alden dute, gu guria egiten eginean, oso ondo gindoa zen, eta nik uste eta katxa gehiago guria izan dela behin baina. Altxa burua eta animo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta begira zeirudia, patroia handia, Gorka Aranberri, Zalsamendik, Larrañagare hortxe da. Zarostarren prestatzaile baina konfiantza asko gizona, familikoa. Oinatua. Eta Miguel Xabier Arrasek aurre hartu digu. Hori lehenbiziko kalera jodu. Orain bai, ikusi ondoren, dainok izateko bai, zen maniobra egin duen baina, al momentuan erabak egin behartzen, eta gehienek lehenbiziko txandakoek estirurrea jo dutenean, begira Donostiarrak zer egin duen. Lehenbiziko kaletik laugarren gora joan, maniobra hori ikusi eta gero zeinen garbi ikusi du. Eta bestea, gaur Oriok, arraunean, itxaso zabalean zeinen garbi, une bakar batean, arraunak zeinen garbi, zeinen not, 6 siltasunekin, eta azkenean begira, lanak saria izan du. Begira Gorka Aranberri. Garaile sentitzen da, azkar ikusi du bera, gurea da. Eta baita asmatu ere, Ibor. Bai, Orioko alkate jauna ere bai, Osna Geltzaldua. Bueno, hauxe da momentua. Oie Raizpurua, Mikael, barkatu hortzek dut. Oie Raizpuruak, alegia Iragosmoan elitean ibili, arraunerako pausua eman, duela 9 urte, eta azkenean honek ere, saria, eta hemen Salsamendi jauna. Benetan, Garaile, goian utzi zuen Bermeo, hori jo hartu, eta hori ere gora. Eta, eneko goi alkate jaunaren eskutik, hor da bandera. Bandera celebrea hori ikusten hartuko dute Orion. Historia garrena. Horentxe. Askoren ametsa horentxe betetzen. Hauxe, momentua, bizitza oso honexen zai. Eta begira harrapala, horia, jendetza ikaragarria.
Banaka bandera hori astinduko dute orain. Hauzen dira, bilengusuak, Mujik Erretzabal da Josu Indo. Azkenek urtetan lehia lanean uneriko gorrean jetxierako urteetan eta bera eta Unai Etxeberriak. Urte gogorra pasata. Oso gogorrak. Sekulako historiako lehorterik handiena izan da hori horentzat, Bederatzi urte kortxari dugu Zaragandara, Jon Salzamendirekin aurrera. Malkoakia ezin eutxi, horioko entrenatzaileak, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit, ze esan daiteken, gaur bezalako egun batean ez da Jon. Itzeiten hasi eskio gauza asko, baina uste gaur gutxi itzein da momentuko honenak pasatzeko eguna izango dela, eta gauza asko naztu dira gaur hemen, entrenatzaile bezala, kirolarroi bakarri biratuta apustu haundi jain eta egun ontako, urte guztin. Ekainan mutila izan joan matematika onak zaudela, baina gauza otobo ona da izango zala. Eta azken aste haure izan da urte guztiko adierazle. Bagenekin giro txarra izango zala, egunero apusturen bat edo beste indet, aste honetan, egunero, gauza badala, bestia dala. Provokatzen ibili gea hau gertatzedin, eta gertatu inda. Eta ez dakit zein dian hitzak, batematek esatezin oain la leche sea, ez hau talde lana izan da, eta nik aurten izan dituten impulso danak, honekin sinisteko, izan dituen impulso danak, hori joa etorri nintzen egunetik gaur arte. Illa, Jon Salzamendik ez deka zer ikusilik. Hor, Jose Antonio Salzamendik du zer ikusila. Harrek transmititutakuagatik gaur gertatuana bestela, guztiz ezin, nerekin bakarrik guztiz ezinezkoa izango zen. Nori, eskainiko diozu, hau, lorpen handi hau. Ba nola ez, oentxe adieraziten bezala nire aitari, baina nik uste gaur, lehen goztiralen entrenatzen ikusi genuen bezala xe, hau hori jo guztian eta hori jo tarzale guztian garaipen mandala. Hori jok ikasi du, azken 10-15 urte hobetan, garaipenak baloratzen beti bezala, irabazten beti nahi izaten beti bezala, hori beti bezala izan da, baina garaipenan zailtasuna eta aurkarian merituaren ikuste errespetatzen ikasi dula, eta horregatik ez du galdu, zezango nukenik, ilusioa sekula ez du galdu edo irabazteko ametzatako hori ez du sekula galdu, eta bioje berdia. Jakin zema kostatzean, gauza kondo ez da dunen onartu, eta aukera dakasunen aprobetxatu. Eta ilusio horrek horrean bat izu, eta nik ustez gaur hori ja sentitzen guztian, garaipena dala eta behantzako dihua guzti jau. Hortxe zure eskaintza berezia, eskerrik asko Jon, gozatu, eta negarregin behar baldin bada gaur da eguna. Gaur aurreneko aliz itxason, bota ditute harrak, sekula ez bezala, eta nik uste nahikoen detela. Gozatu. Eskerrik asko da noi. Zorionak Jon Salzamendiri, zorionak garaile guztiei, emakume eta gizon hau ere oso momentu polita da. San Juan darrak eta hori jotarrak, hori posa. Momentu handia eta oso honexen zai. Hauek festagiroan diren bitartean, txamponaren beste aurpegia, kaian, aurrera Xabiran dueza. Joseba Fernandez, Urdaibaiko entrenatzaile ben da gurekin, Joseba. Konta iguzu, nola izan da, nola bizi izan duzu, hori horren remonta dau eta... Bueno, egia esan, harrituta, estropa kontrolpean geneukala iruditu zait, gaurko egunekin kontrolpean esatia ere pixka eta astakeia da, baina minutu terdin junda dena. Horre iruditzen zaite segurazki hor barra tarte hortan hori joke horlatuak hartzeko aproboso eukiko zula eta benetan ongi aprobetxatu dula eta sekula uste, inorrek uste zuen mina indu, ez? Zugarrizko mina indu horra olatu horiekin. Segundo piloa biltzen oso tarte txikian, ez? Eta horre ja ezin izan jo, buelta eman. Ordura arte gure lana ondo inda. Eta hor, ezin erantzunik eman. Baiz, ziabogan segundu bakarra zego, gero 4-5 segunduko aldea, baina hor izan da azken, zuk esan duzu, minutu tardi, 2 minutu horietan hor puskatu dute. Bai, horre berak bere aukera beraiek ondo aprobetxatu dute eta barroran ez hartu dira, ez? Bueno, guretzako pena izugarri ja, lur jota gaude. Baina, hemen egon beharra zegoen. Olako eguna hundi ja, historikoa. Eta
egokitu behar ginen, egoera horta, bakoitza bere kata jokatu ditu, eta hori jo merezimendu oso esan du. Joseba, azken galdera, gaur goizean jende harrituta zegoen, askok esaten zuten ezintzela jokatu, zuk galtzeko gehiago zenuen eta jokatu nahi zenuen. Bai, eske, gazat, esan dut. Nik arron diten dut, eta uste dut arrolari gehienak, odenak, esango nuke, olako egunengatik. Egun hauek bizi izan behar dira, eta egun hau historikoa da, eta denak gogoratuko dugun egun bat. Eta uste dut hau galtziai oso galera handi izango litzaka erraunketarako. Mila esker eta animo, Joseba. Bale, ba. Kirol legez, Joseba Fernández, kirolari handi baten azalpenak horrelako momentuan, Ibon. Bere alde, Porrotaren oste. txapeli jazteko iturarik ez daukak, eta bi kenduko nituzke. Bat Joseba Fernandezen alde, bueno, estropada zalantzan edo zegoenean, kortak, salsamendik berak esan dugu, muturreko aziok, ioz pentsoa Josebak, ez, argi eta garbi. Hor dago, gure mikroen aurrean, jokatzeko, ni jokatzea nahi dut, kontxaren historian horrelakoak dira, horregatik horrein izan duen, berbera izan du. Eta bestea, Hondarribitarren alde, Frantxis González Etxaberri bezalaxe. Mikelek, kalea eta bar, ez, biek, kalea ez. Kalea txarrena zen, baina ez dugu arraunik egin. Eta horrelako momentuetan, hemen askotan izaten duen kalapitak eta gero eskertu egiten da benetan, kirolaria erakutsi duten, horixe, kiroltasun maila. Onartu, gertatu dena, eta gaur, hobekien moldatu denari, sorionak eman, eta bere lana txalotu. Eta bestea, minutu terdian, Orio, 8-9 segundoan, eta olatu pare batekin, lehenbiziko kalera jo, eta minutu terdian, Josebak izan du, kontrolpean geneukan estropada, orduntxe zabaldu du, tarte ikeragarria, eta gero badian, mantendu egin. Hauxe daba, Donostiako bandera. Donostiako estropaden magia. Urte hontan ikusi dugu, batetik, kirolarien prestaketa, teknologia, joan zen igandean, marka. Eta gaur, nolabaite usadio zarreko estropada, gogorra, baldintza, gogorra hauetan. Eta hortxe moldatu da, oso ondo, hori jo, aurrera zara. Bai, hemen, kontxako bigarren bandera duen Jon Arbizurekin gaude ze buz. Oso kontentu, oso gustora. Kontaia ze pentsatzen den horrelako momentu baten? Gauza asko etortzea burura, ez da, zelan indeun urte guztian, zeko gorra jundan, familia, ez da, familiakin denbora asko galtzeituzu, galtzezu, behak ineotia ez eoten, eta, rekuerdo asko, momentu asko, eta, oso gustora. Noiz jakin dozue, hor, traineru barruan, zeuen alde, egon zirekela gaurko estropada hau? Gubiak kanpoak agindua zenean, bagenekin klabia zala kanpoak bizirik iristia, ura ez sartzia, eta ikusi deunean Hondarribia eta Kaikuia nahiko askar atzea gehatu diala, ikuste genuen Urdaibaikin nahiko parekatzu gindua zela, suposatzea behaiek indar gehiago dakaela eta kanpoak gehiago juteiala, da hor, saiatu geha behaiekin iristen, da behin buelta mandeunean, bagenekin gure aukerak eukiko genitula, eta alax izan da, ez da, isla parian uste nahiko pareatzu gintu zela, baina, olatu bat hartu deu, eta gero ja baia barruan, egan indeu. Aste hon, eren egon okerrez banago irudi ikaragarri batzuk ikusi ditugu, hor zeuek entrenatzen eta zubi azpitik pasatzeakoan salen babesa hor, hemen ere badaude eta arratsaldean herrian egongo dira. Ni baruzte herria, ez dakit jendean akabitekoan, da jendea honen atzetik urte asko dijua, eta 10 urte pasadiak, aurten jendeak, ez dakit, ikustea ilusio berezi bat piztu dela urten, eta nik uste arratzaldean montatukoan festa ikaragarria izango ala. Gozatu dezazuela, eskerrik asko zorionak. Bale, eskerrik asko, da animo. Hori poza, Albizurera. 2007an, barruan zen, orduko tripulazio hartatik, genbiltzan hartatik, bera bakarrik, 10 urte eta gero, errepikatzen duena, eta bestea aipatzeko moduko eruditzen zait, gaur Orioko traineruan, 3 zarauztar. Patroia, Gorka Aranberri, Berzaitzaskue, eta Jon Albizubera. Beti, Oriotik, Zarauzko Arraun elkartea, eta Zarauz, Arraun mailan txikiagotzat, eta historiak ere alaxe dio, baina, begira, Zarautzen hasi eta ezitako mutiloiek eta nola
zenbat eta zenbat eman duten, Eta patroiekin ere zelotura. Bai. Begira. Joan zen txiki, baina orain, erreleboa hemen, ikaragarria, gaur ere, Gorka Aranberrik erakustaldia eman du, zalantzarik gabe, eta bera ere, garaile, haundi bat da, oriotar guztiekin batera, baina gainera, Ibon, esan beharko diegu gure ikusentzulei, nolako fedea hartu duten, etorri berria den patroiarekin mutilek, eta nolako konfiantza, badu zerbait, eta oso ondo ari gara. Hori guztiek esaten dute, arraunlariek beraiek, eta esate batera, gorreko batean Iker Zabala, handi bat, hainbat klubetan dabilitakoa esaten dut. Eta zer du honek, galdetuta, zerbait du, batez ere, barrura, sentitzen duelako, korrokoiaren olatua ere, sentitu egin du, indok berak esan aurten Bilboko estropa. Herri joan ere olatu hartzek jau, joan da. Bueno, hori eta ez da kasualitatea azkeneko laurak irabazi izana, eta Jon Salsamendiren apustua aurten erabaki gogorra hartu, eta urrian, irailean urrian, Arraun elkartera etorri zen. Beste irudia, Mutildena Gorbarruan, eta orain oso momentu unkigarria izango da. Herriarekin bat egitea hor Arrapalan, ez da, Ibon? Bai, nola ez. Zaleekin, herriarekin bat plazan egingo dute Arratsaldea. Asko eta asko antxe geratu dira, beste asko etorrita ez Orioti bakarrik, Hoi herrialdetik eta batetik eta bestetik ere asko. Euskal Telebista horri izango da gero. Orion, Pasai Donibanen ere bai, arratsaldez ETV lauren bidez izango duzu hori. Gure asmoa printzipio, zazpit herritatik aurrera egite izango da. Eta begira, nolako festa egin dute bidea. Bai. Gainerua hortik gora pasatzeko. Ez da giro izango gaur Orion. Momentu ederra. Honexen atzetik, kirolari arraunlaria. Ia bizitza osoan. Momentu hau iristeko entrenatzen. Zenbat izarra, zenbat toz. Hau gozatuta, arraunlariaren ibilbidea, patroiaren ibilbidea, gailurrean da. Hori da. Tituloa edo, ematen du, oraindik ere, ligak eta baino, honek beste tizdira badu. Bueno, hori izango da hori jotaren horrengo erronka, Ibon, liga irabaztea. Hala behar du, ni azkeneko urtetan esaten ari naiz, horiok urgentzia historiko bat hau zuen, sekulako lehorterik handiena kontxan, gaur apurtu du, horiok eta bestea, horiok, bere ibilbidea ikusita, ez du jakin edo azkeneko urtetan Arraunak iraultza ligaren aro berri honetara egokitzen, eta aurten hasi dira, pausoak ematen, eta bide honetan jarraitu ezkero, lehentxeago edo geroxeago helduko da. Bueno, hortxe doaz poliki. Zale guztiak hor dituzte zain, hori jotarre. Hori posa. Eta errespetu osoz, besteak joan dira, noski, Marea Arroxa, lehen emakumei ongi etorri egiteko eta izan dena, haiek ere ingo dute festa gero, baina orain momentu hau hori jotarren dago. Bestea, deigarria historiako hori horrentzat lehenbiziko remonta da, lehenbiziko da, Beti lehenbiziko igandean, lortako abantaleari esker. Lortu etxun bandera. Erremontada aipatu duzu eta 1910etik estropada bi jardunalditan erabaki denetik, gaurkoa 18garrena da. 18garrena. Eta azken 7 urteetan aurtengoarekin 4 aldiz gertatu. Zen momentu polita. Zoragarria. Gaur sortzi, gogorrak edo izan zituzten. Besteak gaur eskaintza berezia, segurazki Jose Luis Gozategiri egingo diote.
hainbat urtez, erremolkea hartuta, atzera eta aurrera ibiltago gizona, aurten ere Josantino Salsamendi bezala zendu dena, eta zalantzarik ez, beste eskaintza berezie bat, Jose Luis Zenarentzat izango dela. Bueno, Xabi Andueza hor inguruan izango dugu, nahi duzunean hitza eskatu. Zeposa, zeromena, Ibon! Zeromena, eta hau hasi besterik ez da eginea, hau ez da giro izango gaur, herria. Iñaki Elortza, eta Zumaia Arraun Zarauztarrak aipatu ditugu, Zumaiako Arraun elkartean hasitako beste bi mutil, Don Agirre Zabalaga Lizarran, eta Iñaki Elortza, biak Itziartarrak, eta begira, hortxe treniruaren gerrian. Zurekin izerdi asko botatako, Ibon? Bai, asko posten naiz guztiengatik, berezik asko estimatzen ditut, mutil nobleak, gogorrak, gogoan dut, Zumaiatik atera eta Santurtzitik joan ginen, oraindik ere, kirolari bezala beraien burua, baju ikusten zuten. Eta orain datuak ikusita, harritzeko moduko arraunlariak, eta gaur begira, kinda jarri dute. Lizarran, arrauna ustekoa zen, atzora arte, ea gaur hau probatuta, kontxa irabaztea probatuta zer erabakitzen duen. Aurrera ba, hor da Gorka Aranberri. Hementxe da bai, Gorka Aranberri. Zorionak. Aurrera. Zorionak, Gorka. Eskerrik asko, bai. Bueno, ikaragarri izan da, konta iguzu. Ikaragarri itxasua zeon eta Google indeu lana, nik uste espektakularra izan dela. Konfiantza bazen uten astean zehar, herriak ere bazuen, eta erakutsi duzu, Bai, lehenko biganden minakin aldekin joan emendikan, baina gure barrun zerbait bazeon, hoi baino gehiago izan ginela, eta hor aurren ibilizianak baino atea ziguen diferentzia baino gutxillo tan ibiltzeko kapazak ginela, eta nik uste taldeak sinistin dula, eta gaur demostratu dut, barruntzak handan atea dut, eta esplosio bat izan dugu. Gaur itxasoaren baldintza hauekin, joaterakoan eutxi egin duzue Ziabogan segundu bakar batera, gero buru hartu, baina batez ere une bat izan da, 2 minutuko lanean apurtu egin duzu. Bai, tokatu zaizkiu para atolatu, ondo aprobatxatu da, eta hoxe izan da. Segundutxo bat, esan benizun, esatu dute olaturik txikinare sentitzen duzula gaur gehiago handia zeuden eta lan bikain egin duzuzu. Bai, talde oso egin du lana handia. Patroia bakarrikan ez du zerreiten arraunen itez palima patroia salduta gehatza eta beti esan izan duten bezala patroia famatzea olagota, baina arraulai gabe patroia salduta dijoa eta gaur induen lana zoragarri izan da. Laugarren bandera zuretzat? Bosgarrena, bai. Ez dakit, hemen emateu ohitura bihurtu dela hemen irabaztea, baina hemen irabazteko latz sufritu berra dago eta lan asko inberra dago, eta nik uste ez dakit, ikiztuna emozioa gatu antxe barru, eta gozatzeko una dela iruditzen zaite gaur. Bakizuna ederra izango da txaldean, hori? Bai. Honako eta txarrako herria bola da, eta nik astontan bizi izan detena, gutxitan bizi izan dut, eta hitzik ez dakat. Animo, zoriona berriro. Eskerrik asko. Unkituta Gorka Aranberri, pesoak irekita hartu dute hori jon, eta berarentzat, Bermeon ere, errege bat bezala joan zen handik. Hori da. Eta begira, hori jora heldu eta... Gurasoak ditu. Aita eta ama. Bai jauna. Estropada, guztietan, leial. Harri, begira, ze irudiak, Aranberrirenak. Laugarren bandera segidan, Aita Manuelek 6, eta, kontxako haundi bat, bi urtzen, hau ere lehen Andrea Ubina ipatu dugu, ze irudia, Aranberrirenak. Era bat unkituta zen momentu ederra. Azte honetan bera ibilio hemen da Salsamendirik galdezka, kluan arraun luzeak bat zaudela, baina garai batekoak eta behartzuela beste arraunen bat hobeto sentitzeko, eta uste dut, miatu dituztela, hemen Gipuzkoa, Bizkaia eta Kosta Kantabria osoko zera guztiak. Begira. Ze irudia. Zoragarria. Eta detalia, Mikel. Zorionak familia osoari. Zorionak hori jotar guztiak. Patroia handia, baina berak mutilei, Aita Manuelek ere mutilea famatzen zituen, eta berak nola esan du patroia handia, baina beti kuadrilarekin, Mutilen lanik gabe patroia jai dauka. Gaur benetan,
bideoan grabatu eta erakustekoa, helikopteroko iruditik, Orioko arraunkera, barruaka, pala garbi, nola zekarren. Begira irudia. Bain dala urte, eta Manuel eraman omen zuten horrela, ez? Bai, jauna. Eta Mikel. Aurrera, Xabi. Ez, esan behar nuen, irudia ikusten duzuek Gorka Arranberri nola daramaten, eta ez dakit entzun dituzuen oiuak, Oriotarren oiuak, Messi, oiukatuz daramate Gorka, Alaxe da, nik gogoan dute Kike Lopezek bere garaian, nola esan zuen. Boga-bogan esan zuen. Boga-bogan zaioan. Hori arraun munduko Messi da. Hala, esan zuen, zarautzen probatu zuen, Kike Lopezek eta ark esan da, zerbait bada. Bueno, jaun Andreok, izugarrizko arraun festa bizi izan dugu gaur hemen, beldur handiakin heldu gara Donostiara, pentsatu dugu gaur arrisku ikaragarria hartuta jokatu behartzela estropada, oso mugakoak zirela baldintzak. Eta goizean nire niretzat esan dut, mugaz aratagokoak, orain lehun du, hemen 3 gauz, apuntatu ditut, Irarti Larrañagak, gaur Bateleren aurrekalariak, beldurra pasadut, nola esan duen. Beti izaten da itxasoan, marinelek, patroiek, arrantzale zaharrek, zare joztunek, denek, beldurra sekula ez itxasoari. Errespetua, bai, beldurra ez, Irati nola esan duen, beldurra pasadut. Ikustekoa izan da. Eta ez da hasi berria. Deustuko treneruak eta beste batek, ia treneru osoa, jirabira egiten, nire Aitor Carrillo ere. Beste patroi bat, Nioel Mikel, nire ere, emakumeen txanda ikusten ez naiz lasai egon, ikusirik Donostiarrak... Ziabogekin eta horre... Eta Donostiarrak beroketan hortxe nola bili dira, nire artearen gainean. Orain lehundu egin du, lehundu edo... Itxuratu, pixka bat behar bada, pixka bat itxuratu. Alakoxea joan da gaurko eguna, eta benetan posgarria, gaur, ospe handiko jarraitzaileak ere bai. Aristokrazia. Alaxe da, eta Teka Ligako presidentea Rodrigo Jauna ere bai. Jauna. Bueno, posten gara. Hau, ez dela arrantzaleen eta bordarien kontua, Ibon? Beti izan du, estropadak, Donostira etortzen ziren, udatiar, aberaskuma egientzat antolatzen omen ziren. Duela 1 urte ere, horten jakin dugu, Aita Manuelek eta bandera irabazi, kalesan, eraman omen zituzte, Zalgurdian, alegia, zerara pasa izan Pedrora, eta bulebarrean barrena zijoazela, erregeak, Alfonso Meirugarrena ikusi, banderaren aurrean kuadratu, eta, orduan ere, gertatzen ziren, zer gertatzen ziren. Bukatzeko, albistegietan informazio gehiago, bai gaur egunen, bai Teleberrin arratsaldean harrera, zuzenean, Oriotarrei eta Pasaidoribaneko garailei, emakume eta gizon, baina bukatzeko, posik esango dut, arro, historiarako 2 estropada, astebeteko epean, hementsi izan ditugula Ibon. Batetik Marken asteburua, eta bestetik baldintza kaskarretan, nik ikusi ditudan kaskarrenetan, jokatutako estropada, zuzenean eman izan dugula hemendik Donostiatik. Eta ederra da hori. Bai, eta zurekin bat nator, pasaren aztekoa, hortxe daude datuak, ez du izango, nik neuk, telebistaz, kanpotik eta arraunlari garaian ez dut inoiz, alakorik ikusi barkatu, hasieran niretzat mugaz gaindikoak, eta, zorionak guztiei, baita lankidei ere, hor egon egin behar delako, hemen gustora ikusten dira, eta etxeko sofan da tabernan ere bai, baina han egon egin behar da, eta txapela gaur askorengatik kenduko nukenik. Ederki, eta azken minutua Xabi Anduezak duen protagonistarentzat, aurrera. Bai, beste protagonista bat, Orioko beste arraunlari bat, Inigo Mujika, zorionak Inigo. Eskerrik asko. Zure kasuan, lehenengo baldera da, haundia, ez da? Ikeragarria, ondo kostatakoa izan da, urtero honekin ametzetan, eta pentsatzen aurten izan bertzula, urte honak, txarrak, danetik pasadeu, eta aliatu alako baten. Herrikoa, Oriotarra, aste berezia izan da, jendeak zaleak edo herriak nola erantzun duen, Zale guana ikeragarria izan da, eta gu genekan ilusioa behaiek bazula nabar izan. Ja, hostialen entrenamentuan kriston harrera intziguen, indarra ikeragarria emantzun, da gaur hemen ikuste erabat hori jadola, eta hau ez da topatzeik.
10 urte Orillok Donostiako bandera irabazi gabe, gaurko atxaldekoa ere handia izango, Gaurkoa, gaur arratsaldia, gaua, dana izango handia, eta oraindik iraungo nik uste. Aste zuen zehar da gero are bai. Asko kostatako izan da, eta ospatu berra da. Zorionak, Inigo. Momentu bat. Eskaintza berezio bat nahi nuke, batipa nire familia eta neskai, eta nire aita ginarri bai momentu zaila pasatzen nahi da, eta honek indarra mago jolako. Eskerrik asko. Gatzure. Bueno, jaun Andreok, Donostian gaur arraun festa, eta Donostiako futbol taldeak, eta orantxe bukatu berri omen da partida, 2-4, garaipena, no? Lider izango dira. Arria. Ondo. Erreala ere. Bueno, jaun Andreok, hori guztia gure albistegietan izango duzu ikusgai, arratsaldean harrera, eta erne, datorren asteburuan, igoerarako playoffa, eta ligako azken bi estropadak Bermeon, bat eta bestea Portugaleten. Larumatean, 6etan izango dugu hitzordua. Lantalde osoaren izenean, eskerrik asko guztioi hemen izan zaretelako, eta beste behingoz, gora trainero estropadak!